Beno, ekuazioak askatzen jarraituko dugu, eta pizkatxo bat, agertu daitezkeen egoera ezberdinak aztertuko ditugu. Bai, kasu honetan, ikusiko dugu lehen mailako ekuazioak parentesiekin, bai. Horan, parentesiak agertzen direnan zer egin behar den. Bueno, parentesiak kendu beharko ditugu lehenengo gauza. Eta horretarako oso garrantzitsua da parentesien aurretik zer dagoen arretaz begiratzea. Bai? Orduan, hone dira gertatu daitezkeen hiru egoerak. Bat, parentesiaren aurretik plus ikurra egotea. Edo ezer ez egotea. Bai, kasu hau. Hemen ez dago ezer, parentesiaren aurretik ez dago ezer ez, eta hemen plus ikurra daukagu. Beste egoera bat izan daiteke, parentesiaren aurretik minus ikurra egotea. Kasu honetan, parentesi honen aurrean minus ikurra daukagu, eta honen aurrean ere minus ikurra daukagu. Eta hirugarren egoera bat da, zenbaki bat biderkatzen egotea parentesiaren aurretik. Bai, ikusten dugu hemen hirua dagoela biderkatzen parentesi osoari, eta hemen minus bi dagoela biderkatzen beste parentesi honi. Bai? Horan, guazen apurka banan ikusteran nola askatzen diren. Horan, plus ikurra edo ezer ez badaukagu parentesien aurretik, parentesiak kendu eta parentesi barrukoa dagoen moduan utziko dugu. Bai? Horan, plus ikurra edo ez badago ezer, parentesiak kendu eta parentesi barrukoa dagoen moduan geratzen da. Hau da, kasu honetan, honen aurrean ez dago ezer, bai, orduan parentesiak kendu eta barruko guztia dagoen moduan idatziko dugu 2x ken 5 gehi 3. Bale, jarrituko dugu kopiatzen hurrengo parentesira heldu arte, beraz, ken 9 berdin 2x, hemen plus ikurra, parentesi baten aurrean, beraz, parentesiak kendu eta barrukoa dagoen moduan, minus 3, bai, minus 3 ken 4x. Bale. Behin, parentesiak kenduta, hau badakigu askatzen. X daukaten gai guztiak ekuazioaren atal batera, kasu honetan nik lehenengo atalera ekarriko ditut, eta gai askeak edo X ez daukatenak beste atalera. Orduan, X daukaten gai guztiak eskerraldera ekarri ditut. Hemen daukan 2x, eta ekarri dut bestaldetik 2x, beraz, hona ekartzerakoan ikurraldatzen diot, minus 2x, minus lau x ere ekarri dut, beraz, gehi lau x, eta ez daukat x gehiago orain. Eskumaldera, neukan minus 3, eskumaldean, eta ekarri dut. Minus 5, beraz, bestaldera ekartzean, plus 5, plus 3, bestaldera ekartzean, minus 3. Minus 9, hona ekartzean, plus 9. Orain, x-ak batzen ditut, 2x ken 2x 0, gehi lau x, eta zenbaki minus 3 gehi 5 ken 3 gehi 9, 8. Orain, lau hau, x askatu behar dut oraindik, ordan lau hau bestaldera pasatu behar dut. Kasu honetan, biderkatzen dago. Ordan bestaldera pasatuko da, zatitzen 8, zati lau geratuko zait beraz, eta 8 zati lau, bi. Beraz, x berdin, bi. Bale. Hori plus ikurra baldin badago, bai? Edo ez badago ezer parentesien aurretik. Bale. Minus ikurra baldin badago parentesien aurretik, kasu honetan, zera egiten da. Bueno, hasiko gara, esaten duguna da, barkatu, parentesien aurretik minus ikurra baldin badago, parentesiak kendu eta barruko gai bakoitzari ikurra aldatuko diogu. Bale? Goazena orduan. 5, badagoen moduan, kopiatuko dugu. Parentesi batera heldu gara, minus ikurra daukagu parentesiaren aurretik. Esan duguna, parentesiak kendu eta barruko guztiari ikurra aldatuko diogu, beraz, 7 beharrean, minus 7 geratuko litzaiguke. Minus lau x beharrean, plus lau x. Plus x beharrean, minus x. Eta jarraituko dugu kopiatzen hurrengo parentesira heldu arte, minus 8, berdin, eta hemen minus ikur bat daukagu parentesi honen aurretik. Beraz, parentesi barruko guztiari ikurra aldatuko diogu, minus 2x beharrean, 2x geratuko litzaidake, gehi 2 beharrean, ken 2, eta gero gehi 8 hori kopiatu beharko dugu. Orain, betikoa, x daukaten gaiak lehenengo atalera ekarriko ditut, eta gai askeak bigarren atalera. Orduan, x daukaten gaiak kasunetan, alde honetan daukat lau x, ken x horreko hor geratuko dira, eta hemen dagoen 2x hau ekartzerakoan minus 2x moduan pasatuko da. Eta zenbakiak berdin, baina eskumaldera. Orduan, minus 2 gehi 8 eskumaldean zeudenez hortze geratzen dira, eta ekarriko dut 5, bestaldera pasatzerakoan minus 5, minus 7 hona ekartzerakoan plus 7, eta minus 8 hona ekartzerakoan plus 8. Orain, x-ak batu eta zenbakiak batu, bakoitza bere aldetik, eta geratzen zail lau x ken x, 3x ken 2x, x. Eta minus 2 gehi 8 ken 5 gehi 7 gehi 8, 16 da. Beraz, x berdin 16.
askatu dut x. Vale, eta hirugarren egoera, zenbaki bat biderkatzen badago, parentesiaren aurretik. Vale, kasu honetan, zer egiten da, hemen ikusten dugun moduan, daukat 3 hau biderkatzen eta -2 hau biderkatzen, bai? Parentesi batzuei. Orduan, egiten dena zera da. 3 bider, parentesi barruko gai bakoitza, 3 bider x, emarko dut alde batetik, eta gero 3 bider -2. Eta beste parentesiarekin berdin, -2, kasu honetan, bider -2x, eta -2 bider bat. Honi deitzen diogu banatze propietatea, bale? Bueno, guaz hemen apurka-apurka. Hasiko gara orduan. 3, parentesi honi biderkatzen dagoenez, 3 bider x egin beharko dugu orduan. 3 bider x, 3x, orain ere. 3 bider -2, 3 bider -2, -6. Jarraituko dugu kopiatzen, -8 horrengo parentesira heldu arte, berdin 10, orain, -2 bider -2x, bider minus plus, 2 bider 2x, lau x, positibo. -2 bider bat, -2. Orain betikoa, xak ekarriko ditugu lehenengo atalera, eta gai askeak, kasu honetan, bigarren atalera. Orduan, hemen neukan 3x, eta lau x hau etortzerakoan minus lau x moduan dator. Alde honetan zenbaki gai askeak utziko ditudan ez, daukat 10, ken 2, eta ekarri dut -6, beraz plus 6, -8, beraz plus 8. Orain, xak elkarren artean 3x ken lau x minus x, eta zenbaki hauen batuketak ematen dit 22. Orduan, badaukat x? Ez, daukat dana da minus x, beraz, minus hau beste aldera pasa behar dut. Eta nola pasatzen da? Zer da minus x? Da, minus bat bider x, ez? Hori da minus x, beraz, zer dago biderkatzen x honi? Minus bat biderkatzen dago. Orduan, beste aldera pasatuko da zatitzen, bai? Orduan, 22 zati minus bat geratuko litzaidake, eta 22 zati minus bat da minus 22. Bale, orain, 3 egoera horrek denak nahasiko ditugu adibide pare baten, bai? Demagun hau daukagula, bai? Eraiketa orduan hasiko gara, parentesiak kentzen. Orduan, 3x hau dagoen moduan geratzen da, eta hemen heltzen gara parentesi batera non -5 hau biderkatzen dagoen parentesi osoari, beraz, banatze propietatea aplikatuko dugu -5 bider x, emarko dugu -5x, eta -5 bider bi -10. Jarraituko dugu kopiatzen, urrengo parentesira heldu arte, berdin 7, minus ikur bat parentesi baten aurrean, beraz parentesiak kendu eta barruko guztiari ikurra aldatuko diogu, beraz 6 beharrean -6, minus 2x beharrean plus 2x. Orain betikoa, xak ekarri ditut lehenengo atalera, beraz geratuko zaite hemen daukadan 3x minus 5x, eta ekarriko dut 2x hau dagoela positibo ekartzerakoan ona, minus 2x bezala dator. Eta gai askeak utziko ditudanez eskuman, 7 ken 6 hemen zeuden, eta ekarri behar dut bestaldetik minus 10, beraz ekartzerakoan plus 10. Orain, xak bat zen baditut, 3 ken 5 minus 2 ken 2 minus lau x, eta 7 ken 6 bat gehi 10, 11. Behin, honela edukita, minus lau hau bestaldera pasatu behar dut, baina kontuz, ez dago gehitzen, dago xari biderkatzen, ez da pasatzen gehi lau moduan, kontuz horrekin bai. Orduan, pasatuko da zatitzen, beraz geratuko zait, 11 zati minus lau. Eta gogoratzearren, badakigu minus ikurra behan dagoenean ere, goian jarri dezakegula, hau gauza bera da, azkenean, hau minus zati plus minus da, eta plus zati minus ere minus da, osak emaitza berdina da, eta ere, adierazi daiteke horrela, minus ikur bat, zatikiaren aurrean bai, justo horrela bai, honek 3 emaitzak gauza bera adierazten dute, sin mas, gogoratzearren. Eta azkenengo adibidetxo bat. Bale, goazen parentesiak entzera. Orduan, lehenengo parentesiak ez daukazera aurrean, beraz barruko guztia, parentesiak kendu eta barruko guztia dagoen moduan utziko dugu, minus 2x gehi bat. Urrengo parentesira heltzen gara, eta ikusten dugu 3ko bat daukagula biderkatzen parentesi osoari. Beraz, banetze propietatea aplikatuko dugu, 3 bider 5 eta 3 bider minus 2x. Egin barko dugu, 3 bider 5, 15, eta 3 bider minus 2x minus 6x. Berdin, hemen minus ikur bat orain daukat, parentesi baten aurrean. Parentesiak entzeko, barruko guztiari ikurra aldatu beharko diot. Orduan, x beharrean minus x, minus lau beharrean plus lau. Orain, x daukaten gai guztiak ezkerraldera ekarriko ditut, beraz hemen daukat minus 2x hau geratzen da hemen, eta minus 6x ere hemen geratzen da, eta minus x hau
ona ekartzerakoan plus x moduan etorriko da. Orain, gai askeak eskumaldean ekarriko ditut. Lau hau eskumaldean dago. Eta ekarriko dut bat, bestaldera kentzen pasatzen dena, 15 ekarri dut lehenengo, eta gero bat hau kentzen, bale? Bale, orduan orain, xak beraien artean batuko ditut, minus bi, ken 6, minus sortzi, gehi bat, minus saspi, x beraz, eta lau, ken, amabos, minus amar, minus amaika, ken bat, minus amabi. Vale? Eta orain, minus saspi hau, x-a askatzeko, bestaldera pasatu behar dut. Minus saspi hau, biderkatzen dago x-ari, ez? Orduan, bestaldera pasatuko da, zatitzen, beraz geratuko zait, x berdin, minus amabi, zati minus saspi. Eta jakin badakigunez, minus zati minus plus dela, adieraziko dugu ikurrik gabe, amabi zati saspi, bai? Positibo moduan. Bueno, hauze izan da guztia. Pixkat korapilatxu ematen du, bai ikusiko duzuen, nola praktika porrutxo batekin, berehala harrapatuko dugun.